Zientzia fikzioa gustuko baduzu eta fantasiazko mundu ez ezagunetan murgiltzeko prest baldin bazaude, ezinbestean ezagutu behar duzu Ursula K. Le Guin. Gure mundua hobeto ulertzeko mundu berriak sortu zituen idazle estatubatuarra. Edozein gizarteren arriskurik handiena, irudimen eza da. Ursula K. Le Guin, Kalifornian, jaio zen 1929 urtean. Gaztetatik maite izan zuen idaztea eta 59an argitaratu zuen bere lehenengo lana. Eta 60 urteko ibilbide literarioa izan zuen 2018an hiltzen arte. Ursula K. Le Guin zientzia fikziozko literaturan inoiz egon den idazle esanguratsuenetarikoa da. Fikziozko lan espekulatiboak idazten espezializatu zen. Ukaezina da berak egindako ekarpena. 60. hamarkadan argitaratu zituen lanekin lortu zuen arrakasta. 78an argitaratu zuen A Wizard of Earthsea eta atzetik etorri zen The Left Hand of Darkness 69an. Biak ala biak Le Guinen maisulanak dira eta azken horrekin Hugo eta Nebula sariak irabazi zituen mundu mailako zientzia fikziozko lanen sari garrantzitsuenak. Gainera, Le Guin da bi sari horiek irabazi dituen lehenengo emakumea. Etxeko liburuen apalategia betetzeko adina lan argitaratu zituen. 20 eleberri eta 100 kontakizun labur baino gehiago. Baita ere poesia, saiakerak eta aurrentzako liburuak ere idatzi zituen. Horrez gain, literatur kritikaria eta itzultzailea ere bazen. 11 sari eta errekonozimendu jaso zituen horien artean aipatzekoak dira 2003an Ameriketako Estatuatuetako zientzia fikziozko eta fantasiazko idazleen elkarteak maisu handi gisa aitortu izana edota 2000 urtean Ameriketako Estatuatuetako Kongresuko liburutegiak legenda bizia izendatu izana. Hala ere, etzen garrantzitsua. Bera gizaki bat baino etzen. Gizaki baten patuak ez du garrantziarik. Antropologia kulturalak, taoismoak, anarkismoak, feminismoak eta Carl Jung psikiatra eta idazlearen lanek eragin handia izan zuten bere obra osoan. Bere istorioetako protagonista asko antropologoak edota kultura behatzaileak dira. Maiz, orekari eta harmoniari buruzko ideia taoistak identifikatu daitezke bere lanetan. Berrikuntza asko egin zituen, bai formetan eta bai edukietan ere. Le Guinen obra 3 kategoria edo gaitan banatu izan ohi da. Generoa eta sexualitateen bueltakoa da, lehenengoa. Horien artean dago, aipatu dugun The Left Hand of Darkness lana, eta zientzia fikzioan androginiaren bueltako lanik garrantzitsuena dela esan daiteke. Istorioa Geden planetan dago girotua. Gizonezko lurtar baten begiradatik kontatzen da istorioa. Bertako biztanleek ez dute genero identitate finkorik, eta horrela, lurtar horren maskulinitatea da motiboa bi kulturak elkar ez ulertzeko. Bigarren kategoria gazte izatetik heldu izatera igarotzeko trantsizioari dagokio. Adinez nagusi garen momentuari erreparatu nahi izan zion Ursula K. Le Guinek. Helduarorako trantsizio hori oso prozesu luzea eta intentsitate handikoa izan omen zen K. Le Guinentzat. Bere ustez, fantasiaren bidez soilik ulertu daiteke bizi etapa hau. Zail oso bat eskaini zion gai horri eta Earthsea fikziozko munduan garatzen diren historia guztiak kategoria horren barruan ulertzen dira. 3. kategoriak sistema sozial eta politiko alternatiboak biltzen ditu. Zientzia fikzioaren bidez gizarte kapitalisten porrota eta mundu alternatiboak eraikitzeko aukerak aztertu zituen. Azken kategoria horren barruan kokatzen da The War for World is Forest lana. Lan horren euskarazko itzulpena 2021an iritsi zen gurera Amaia Apalauza Olloren eskutik. Oian, hiltzean mundua. Dragoi bati kosta egiten zaio gosetzea, baina behin gozetuta oso zaila da dragoia asetzen. 1972an Again Dangerous Vision liburuaren barruan argitaratu zen Oian hitzean mundua eta 1976an liburu bakar bezala argitaratu zen The Word for World is Forest. Hau da, hasieran beste narrazio batzuekin batera argitaratu zen eta gero bera bakarrik.
Lan honetan kolonialismoa, naturaren ustiapen basatia eta indarkeria modu kritikoan jorratzen dira. Hori ez gain, lengoaiaren eta kulturaren arteko loturak duen garrantzian ere sakontzen du. Istorioa Atxi fikziozko planetan kokatzen da. Lur planetako kolonoek Atxi planetako herritar baketsuak esklabo bihurtzen dituzte. Atxitarrek ez dute indarkeria ezagutzen, baina kolono lurtarren abusuek indarkeriaz erantzutera bultzatzen dituzte. Eta horrela, gerra pizten da. Xelber izeneko atxitarraren gidaritzapean Atxi planetako herritarrak matxinatu egiten dira. Altxamenduaren ondorioz kolono lurtarrek ihes egin behar izaten dute, baina orbain ezin bat uzten dute. Atxi planetan ordura arte ez ezaguna zen indarkeria beti erekotzen da. Atxi natura biziko planeta bat da eta kontraste handia egiten du gehiegizko ustiapenak suntsitutako gure lurronekin. Atxitarrek azal berdeko biztanle txikiak dira eta lotura espiritual handia dute haien ametsekin. Gainera, leguinek bere beste lan batzuetan bezala, naturarekin harreman hori irudikatzeko oihana kontzientziaren metafora modura aurkezten du. Bestalde, atsegin zituen atxetarrak beren lurralde eta tokiei ematen zizkieten izenak. 2 silabako hitz xamurraiek. Xornol, Tuntar, Esrez, Essen Zentralbil, orain, Endtor, Aptan eta guztien gainetik, Atxe, zeinak oihana esan nahi baizuen eta mundua. Alegia lurrak eta terrak lurzorua zein planeta adierazten zuten. 2 esanahi eta bakar bat. Ursula K. Le Guinek argi uzten du bere jarrera ekologista, antikolonialista eta antimilitarista dela. Eta baliabide naturalen ustiapena zalantzan jartzeaz gain, gerraren ondorioen gainean hausnartzen du. Horrez gain, argi uzten du kolonizazioak ez duela lurra soilik suntsitzen, gizarte baten esentzia bera ere suntsitzen baitu. Oihan hitzean mundua lana, Le Guinek 1976 eta 2000 urteen artean argitaratutako beste narrazio eta eleberriekin batera Hainish zikloaren barruan ulertzen da. Lan horiek guztiak Ekumen Federazioan gertatzen dira, Le Guinek sortutako fikziozko 10 planeten unibertsoan eta kultura baketsu baten inozentziaren galera eta zapalkuntzen aurrean erakutsi beharreko erresistentziak azaltzen ditu. Bakea eta gatazka eza, justizia eta ekitatea egotea baizik. Hau, lagin txiki bat besterik ez da izan. 1974an argitaratutako The Dispossessed eleberrian, planeta sistema bitar batean anarkismoa eta kapitalismoa korapilatzen ditu. Aipatu dugun Earthsea saia ere hor duzue. Zientzia fikzioan baino fantasian sailkatu ohi dena, giza moralari buruz hausnartzeko eleberri sorta aparta. Ez dago aitzakiarik, aukera paregabea daukazue Ursula K. Le Guinen eskutik mundu harrigarriak bizitzeko, mundu harrigarrietan barrena bidaiatzeko. Hau ikusgela da literatura unibertsalari irekitako gela bat, mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.